Ongi etorri guztioi, ostegun honetan bilduko da lehen aldiz Zerdan Auziko ikerketa batzordea. Espartza, Unzu, Araiz eta Azkona izango dira ikerketa batzordeko ordezkarien artean. Batzordeko presidentea nor izango den erabakitzea izango da lehen egin beharra. Sanferminetan, ostalaritzan eta jaigunetan 30.000 preserbatibo banatuko dituzte. Kanpainaren helburua harreman aktibo sexualak modu prebentiboan berdintasunez, aniztasunez eta adostasunez sustatzea da. Euskal Autonomia Erkidegoan, Bilboko eta Pasaiako portuetan 26 gradu neurtu dituzte uretan, inoiz baino gehiago. Uraren temperaturak ekainerako erregistratutako balio maksimoak gainditu ditu bai Mediterraneoa itsasoan, bai Kantauri itsasoan ere. Marta García Teran zehar errefuxiatuekin taldeko ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria izan da aktualitate solasaldian, babes eskaera prozesuaren nondik norakoei errefuxiatuek aurre egiten dieten zailtasun eta erronkei gorroto diskurtsoi edota politika publikoei buruz hizketan. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian errefuxiatuen inguruan arituko gara hizketan. Babes eskaera prozesuaren nondik norakoak, aurre egin behar dizkieten erronkak, edota haien inguruan zabaldu diren gorroto diskurtsoak jorratuko ditugu besteak beste. Eta horretarako, Hamaikako platoan daukagu Marta García Teran, zehar errefuxiatuekin elkarteko, ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Hasteko irudi orokor bat egitearren, konta iguzu azken urtean edo azken garaietan zenbat pertsonek eskatu duten babesa hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta gaur egun datu horiek baldin badituzue zenbat pertsona dauden figura horren pean hemen bizitzen? Bai, lehenengo eta behin joera ikusten ari gara, gero eta pertsona gehiago eskatzen ari dira asilo eta nazioarteko babesa. Ez da igoera handia, baina nabaritzen da zer gertatzen ari dela. Munduan zehar, ez da bakarrik hemen. Eta gorakada pizka bat egon da azken urtean, ez da hainbesteko, baina ikusten da. Eta kontua da adibidez, Euskadin, Bizkaia, izan da 3. probintzia estatuan non pertsona gehiago eskatu dute asiloa. Eta hori da lehenengo aldiz. Azken urtean izan zen 5. Baina orain ja 3. Eta hori begibistan dago zer gertatzen ari da, ziurazki estatuaren iparraldean, agian hemen Euskadin edo daukagu sistema bizitzeko gauzak hobeto eta horregatik gero eta jende pizka bat gehiago etortzen da honaino eskaera egiteko. Hala eta guztiz ere gauza bat da non sartzen zara eskaera, momentu honetan Bizkaian, Gipuzkoan edo Araban, eta gero sisteman sartzerakoan non bukatzen zara, zenen eta asilo sistema estatutik ikusten da. Orduan, zu sartzen zara zure eskaera Bizkaian, baina gero plaza bat lortu duzu, ez dakit Murzian, Burgosen edo Madrilen. Orduan, importantea da zenbakia? Bai, noski. Zeren eta jendea hemen dago eskatzen asiloa eta zer egiten behar ditugu horiekin denbora pasa eta gero, prozesua ez dela bapatekoa, irauten du hilabeteak, urteak eta bar. Baina plaza hartzerakoan gero agian ez daude hemen Euskadin, beste lekuan daude. Eta orduan badauzkagu zifrak behintzat hemen zenbat ekasi duten nazioarteko babes edo asilo eskaera prozesu hori? Bai, adibidez, aurten lehenengo 6 hilabetetan, maiatzaren 11 arte, 3.633 pertsonak eskatu dute Euskadin nazioarteko babesa. Eta joera guzti gora bera berdina da, pasaden urteko bezala. Kontua da, ikusten ari gara, nazionalitateak etorritako jendea
nondik etortzen diren, aldatzen ari da pizka bat eta beste gauzagatik. Eta momentu honetan, Kolonbiatik etorritako jendea gero eta gutxiago eskatzen ari dira babesa. Pasaden urtean orain baino, ehuneko 60 gutxiago eskatzen ari dira. Eta hori errelazio zuzena dauka erreglamendu berriarekin, Espainiako erreglamendu berriarekin, LOEX-ekin, bai. Aipatu duzu eskaera prozesu hori luzatu egin daitekela, hilabete askotakoa edo izan daitekela, urtetakoa ere. Nolakoa da prozesu hori, esan nahi, ze pausoak ematen dira, jendeak irudi bat egin dezan, zer nolako ibilbidea egin behar den halako eskaera bat egiteko? Lehenengo eta behin informazio da gakoa. Jakin behar duzu zenbat denbora eman du prozesu osoa, baina ere jakin behar duzu zeintzuk dira arrazoiak. Zeren eta zuk nola esan, aldarrikatu behar duzu zer gertatu zaizun eta frogekin. Orduan agian, zu asilo eskatzerako bidea daukazu, baina ez badaukazu frogarik zaila egingo da. Orduan, lehenengo eta behin informazioa, eta horretarako adibidez guk gure bulegotan Gasteizen, Donostian eta Bilbon, lehenengo bilera bat edo egiten ditugu pertsonekin ikusteko zeintzuk dira bideak. Eta asilo eskatzerako bidea bada posible, laguntzen diegu, noski. Eta gero, hori da lehenengoa, eta bigarrena da hitzordua lortzeko. Poliziarekin egiten behar da prozesu osoa, eta hitzordua lortu behar da. Eta, segun eta zein probitxatan zaude, desberdina da. Batzuetan da webgune bidez, besteetan adibidez Bizkaian edo Gipuzkoan telefonoz, eta segun eta non zaude, denbora desberdina eman behar da, itxaroten jakiteko zein da zure data, eta noiz izango duzu lehenengo elkarrizketa poliziarekin. Ez dago denbora markatuta, ez dakit nola esan, segun eta joerak, egoerak eta segun nola dagoen sistema eta plazak badaude gainezka edo ez, segun eta nola dagoen gauzak aurrera egiten dute eta errazago daukazu zure hitzordua edo ez. Eta lehenengo momentu horretan, elkarrizketatan, hobe da dena prestatzea. Baizik eta agian badaukagu guk pertsonak egun batean, beste egunean joan behar direla poliziara. Eta ezin dute denborarik ondo prestatzeko bere narrazioa, bere historioa, frogatek eta guztiz. Eta pentsatzen dugu pertsona hauek gehienetan bere bizitza salbatzeko etortzen dira. Eta gehienetan ere polizia eta estatuko gorputzak edo ez dira neutralak eta ematen diete hor bortxakeria eta indarkeria desberdinak pairatzen dituzte urtean zehar haiekin eta poliziara joatea hori dena laguntza behar duzu eta hori prestatzeko dena urduriekin dena ondo azaltzeko eta horrekin ere guk laguntzen dugu noski. Eta gero, denbora luze da, batzuetan hilabeteak dira, gehienetan urte bi, edo segun eta nondik etortzen zara, segun eta zein da zure nazionalitatea, guztiz desberdina da, baina eman behar da denbora. Ez da gauza bat, astebeteko gauza bat. Errefuxiatuek badute babes sarea hemen Araba, Bizkai eta Gipuzkoan behintzat erakunde publikoei dagokionez badituzte errekurtsoak edo baliabideak jo dezaketela haiengana? Bai, gaude erakunde batzuk, baina ezin du guztiontzat gauza guztia emateko hori da kontua, ezta? Azken finean estatuko sistema hori eskaera abian daukazu behar
eduki behar duzu, beraz, hor sartzen bazara, ja, badaukazu gauza batzuk ez dakit, plaza bat alberge batean edo horrelakoetan, laguntza batzuk eta bar. Gertatzen dena da, zer gertatzen da hori lortu baino lehen eta gero. Ezetz esaten badidate, gehienetan, edo baietz nola jarraitzen duzu zure itinerarioa, zure bilbidea. Eta horretarako gaude guk, refuxiatuekin, eta beste erakunde batzuk, Cruz Roja edo Akzen edo horrelakoak ere. Espainiako atzerritarren legea moldatu zen eta onartu zen moldaketa hori maiatzean, eta hori refuxiatuetan azerteko babes eskari dagokionez kritika ugari jaso ditu. Diagnostikoa pixka bat egin duzu, baina zer aldatu beharko litzateke moldaketa horretan nazioarteko babes horren alderago egiteko? Legeldi berria gauza batzuk dauzka, hori errotzeko prozesurako eta bar, baina guretzat da artikulo berezi bat non dagoen arazo gehiena. Eta da 126. artikuloa. Horretan, errotxe prozesua jartzen da ez dela berbera errefuxiatuentzat. Zu sartzen bazara estatuan migratzaile bezala eta zure 2 urte ematen duzu hemen errotzeko prozesura egiteko, ondo dago, baina zu sartzen bazara estatuan eta asiloa eskatzen baduzu, eta gero ezetz esaten didate edo, ematen duzun denbora ez da kontatzen, ematen du etorri berria zarela. Eta badakigu hori, asilo eskatzeko momentutik, lortzen ez baduzu, esaten badizute ezetz, agian 2-3 urte pasatzen dira. Eta zer gertatzen da, jendea hemen dago 3 urte, ezetz esaten dira eta etorri berria ematen direla. Eta ezin dute errotu horrezegatik. Eta orain arte, maiatzaren arte, hori egin genuen. Ezetz esaten dizute, orduan eman duzu hemen 2-4 urte, eskatuko dugu errotzeko prozesua. Eta lortu genuen, baina orain ja ez da posible artikulu hori egiteagatik. Lege honi dagokionez ez ezik, ikuspegi orokorrago bat egiten baldin badugu, nolakoa da alderdi politikoen jarrera errefuxiatuei dagokienez, alde handia egon daiteke agian alderdi batzuen eta beste batzuen artean, edo badituzte ezaugarri edo jarrera batzuk komunean euren artean alderdiek? 2 maila daude, agian diskurtso publikoetan eta horrelakoetan, behin eta berriro esaten dugu Euskadi harreragunea garela eta migratzaileekin eta errefuxiatuekin alde gaudela eta mugitzen ari dira gauza, harreragune pilotoarekin eta 2 zentro errefuxiatuentzako 2 zentro daukagu Euskadin eta horrelako iniziatiba daude. Baina gero nabari dago, gero politika publikoetan hori ez da isladatzen. Eta adibidez da legaldi hau, ez da beste gauza, beste kontuetan ere ikusten da. Azken finean hori gizarteratzeko prozesuetan ikusten da. Azken finean da gu eta haiek. Eta ez gu guztiogu elkarrekin, ezta? Eta pausu bat egin behar da. Eta gainera guztion artean, ez da posible bakarrik atzerritatik etorri diren pertsonak ez dira bakarrik mugitzen behar direnak erdigune bat sortzeko, baizik eta guk ere mugitu behar gara gure konzeptua, gure erak, gure guztia, vamos. Euskal gizarteari erreparatzen balin badiogu, zer nolako iruditegia uste duzu dagoela errefuxiatuen inguruan? Aldatu egin da azken urteetan daukagun irudia ere? Agian bai, gero eta gehiago daudelako, eta lehenengo momentuan, ez dakit, 2017 edo 2018an, beste gauza bat zen Sirian egoten ari direnarekin, eta urte pasa eta gero, eta krisi pasa eta gero, pandemia eta beste gauzak, ekonomiarekin, eta agian ja ez gaude hain
hain eroso besoak irekitzean, baina hala eta guztiz ere oraindik badaude komunitario moduan gauzak interesgarriak gertatzen migratzaile eta errefuxiatuekin. Kontua da, desgazte pizka bat dago eta beste diskurtso batzuk ere hartzen ari dira erdigunea eta bapatean epelan nengoen ez dakit 2 urte baino, baina orain da, bai, behitu, zer esaten ari dira horiek, beraiekin nago. Hemen daude zer egiteko edo laguntzak hartzeko, eta hori ez da. Azken finean, gehienetan errefuxiatuak eta migratzaileak bere egoerak ez dira gureak, eta horrezegatik behar dituzte laguntzak eta horrelako estrategiak gizarteratzeko, ezta? Baina ikusten dugu, hartzen dugu txartxat, eta ez da hori. Eta pilpilean dauden diskurtsoak beste gauza gertatzen ari direnekin, hor daukagu. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Marta García Terán, mila esker amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko. Bilbon hasiko dugu albiste bilduma, identifikatu dute gizon bati barrabiletara foam jaurtigaiarekin tiro egin zion ertzaina, biktimak barrabila galdu zuen jaurtigaiak eragindako lesioen ondorioz. Radio Euskadi Hedabideak jakinarazi duenez identifikatu dute apirilaren 3an Bilboko Errekaldeko Etxarri bigarrena gaztetxearen ustea salatzeko protestan gizon bat foam bala batekin jo zuen ertzaina. Erasoaren ondorioz barrabil bat galdu zuen 33 urteko gizonezkoak. Eraso honen biktimak argi adierazi zuen agenteak nahita egin ziola tiro min egiteko asmoz. EITBek zabaldutako elkarrizketa batean biktimak azaldu zuenez ertzaina harengana zuzendu ostean egin zion tiro, nahiz eta bera jarrera erabat baketsuan egon eta besoak altxatuta zituela. 6 egunez izan zen Basurtuko ospitalean ingresatuta. Ospitaletik irtetean eginiko prentsaurrekoan biktimak salatu zuen gertatutakoa justifikaziorik gabekoa, doakoa eta botere abusu erabat desegokia izan zela. Prentsaurrekoaren ostean egindako agerraldi batean, segurtasun sailburu den Bingen Zupiriak berak onartu zuen salatzaileak aurkeztutako dokumentazioak salatutako gertaerak islatzen dituela eta zehaztu zuen gainera salatzailea zegoen eremuan ustez ez zela istilurik gertatzen ari. Radio Euskadi jakinarazi duenez, biktimak aurkeztutako dokumentazio hori funtsezkoa izan da ertzaina identifikatzeko prozesuan. Aldiz, gertaeren eremuan zeuden beste agenteek uniformean zeramatzaten 35 kamerak ez dira baliagarriak izan identifikazioa egiteko. Nael Merzok gaztea hil zuen Frantziako polizia Euskal Herrian hasi da lanean. 2023ko ekainaren 27an Florian M. poliziak Nael Merzok 17 urteko gaztea tiroz hil zuen Nanterren, Frantzian. Medio frantses batek azaldu duenez, badira zenbait hilabete berriz lanean hasia dela eta jakinarazi dute Euskal Herrian duela postua. Hainbat militante talde antifasistak leku aldaketa hori salatu dute sareetan. Justiziari dagokionez, epaiaren zaintzapean dago Florian M. eta akusaziopean ere ezarrita dute krimen auzitegian erailketagatik. Hala ere, lanean jarraitu dezake baldintza batzuenpean. Ezin du armarik eraman, ezin da eremu publikoan egon, baina publikoarekin harremanetan bai. Ezin da Frantziatik atera eta ezin du harremanik izan defentsakoekin. Ezta erailketaren egunean harekin bikotea osatzen zuen lankidearekin ere. Aldi baterako langabezian egon zen garaian soldata jasotzen jarraitu zuen. Gainera, abokatuaren gastuak eta fidantza enplegatzaileak ordaindu zizkion, guztira 15.000 euro. Diru hori guztia diru publikoarekin ordaindu dute. Izan ere, Parisko polizia prefeturak eman dio dirua, eta horrek, barne ministerioaren bidez, estatuaren kontura jartzen du. San Ferminen atarian Iruñeak Nagore Lafax gogoraratu du erail zutenetik 17 urte bete direnean. Nagore Lafax gogoan izan zuten astearte honetako arratsaldean ehunka-lagunek Iruñeko loturaren plazan, haren hilketaren 17. urteurrenean.
Omenaldia Lunes Lilas talde feministak antolatu zuen, 17 urte nagorerik gabe atzera pausorik ez lelopean. Ekitaldian musika, testuen irakurketak eta lore eskaintza izan ziren. Eguraldi txarraren ondorioz, ekitaldia laburtu behar izan zuten, baina horrek ez zuen oztopatu parte hartzea. Ekitaldian Asun Casasola Nagoreren ama izan zen protagonista nagusia, eta haren ondoan izan ziren hainbat ordezkari instituzional. Joseba Siron Iruñeko alkatea, Unai Ugalde Nafarroako Parlamentuko presidentea eta PSN, EH Bildu, UPN geroa bai, PP eta Kontigo Zurekin aldierdietako kideak. Nagore Lafax 2008ko San Ferminetan hil zuten, 20 urte zituela. Jose Diego Llanesek eraso eta hil egin zuen sexu harremanak izateari uko egiteagatik. Gertaera horrek gizartearen erantzun zabala eragin zuen eta urteroaren memoria aldarrikatzen jarraitzen dute, indarkeria matxistaren aurkako borrokan ikur bihurtuta. Atzoko ekitaldian berriz ere ozen entzun zen mezu nagusia. Justizia, egia eta erreparazioa Nagorerentzat eta emakume guztiontzat. San Ferminei begira jarraituz prentsaurrekoa egin du San Ferminak 78 gogoan plataformak. Adixetasunei. Iruñeko Peinen Federazioak eta San Fermines 78 gogoan elkarteak uztailaren 8an gogoratuko dute berriro Germán Rodríguez. 1978ko San Ferminetan poliziak tiroz hil zuena. Omenaldian kolektibo horiek egia, justizia eta erreparazioa aldarrikatuko dituzte, eta zigorgabetasun ereduarekin amaitzea eta gizarte justuago, berdinago eta askeago bat lortzea eskatuko dute. Hala, jakinarazi dute bi erakundeek asteazken honetako prentsaurrekoan. Urtero bezala uztailaren 8an, ordu batetan Orriaga Etorbideko Germán Rodríguezen omenezko hilarrian egingo den elkarretaratzea aurkezteko. 57 urte iragan dira eraso polizial izugarri hartatik. Erasoak 2 pertsona hilik, Germán Iruñan eta Joseba Barandiaran Donostia da ez. Balaz, 11 zauritu eta pilotaz, kepotez, golpez, ehunka zauritu eragin zitu, eta bestak bertan bera ustea ekarri zuen. Azpimarratu dutenez, azken aldian kongresuak 1978ko gertakariak argitzeko dokumentuak desklasifikatzeko proposamena onartu bazuen ere, oraindik inpunitatea nagusi da. Plataformak gehitu du ez duela biktimak ahaztu nahi, ez eta biktimen aldeko aitortza eta erreparazioa eskatzen du. Eta gobernuari eskatuko dio, kongresuak onartutako neurriak gauzatu ditzala artxibotara sarbidea erraztuz. Beraz, uztailaren 8ko ordu batetan omenaldian parte hartzera dei egin dute. Iruñean segiz Bilabesetako langileek greba mugagabe hasi dute. Bilabesetako langileek greba mugagabea hasi dute San Fermin jaiak abiatzeko 5 egun falta direla. Atzo egindako bozketan atzera bota zuten TSS enpresak mahai gainean jarritako azken proposamena, eta langileen gehiengoak grebari eustea babestu zuen. Enpresa batzordeak jakinarazi duenez, guztira 412 langilek bozkatu dute, eta horietatik 274 agertu dira mobilizatzen jarraitzaren alde, eta 158 berriz aurka. Sindikatuak negoziatzen jarraitzeko prest agertu dira, baina enpresak esana du ez dela hitz egitera eseriko greba martxan den bitartean. Beraz, greba deialdia dela eta Iruñerriko mankomunitateak ezarritako zerbitzu minimoak honakoak izango dira. San Ferminetan, uztailaren 6tik 14ra, zerbitzuen 170 izango da egun osoan. San Ferminen atariko egunetan berriz, uztailaren 2tik 4ra, zerbitzuen 174 izango da puntako orduetan, eta zerbitzuen 140 gainerako orduetan. Eta uztailaren 5ean, zerbitzuen 160 izango da egun osoan. Lan munduan jarraituz, siderurgia enpresak eten egin du Israelgo enpresarekin dituen harreman komertzialak. Sidenor siderurgia enpresak jakinarazi du eten egingo dituela Israelgo enpresekin dituen harreman komertzialak.
Espainiako gobernuak apirilean Israeli egindako salmenta kontratuak bertan bera ustea erabaki eta gero, Sidenorrek ere erabaki du herrialde horri altzairurik ez saltzea. Erabakia bera, boikota, desinbertzioa eta zigorra taldeak eta ELA Lab eta ESK sindikatuek presioa egin eta gero etorri da. Sidenorrek zehaztu du salmenten 0,5 baino gutxiago egin zizkiola iaz Israeli. 1.200 tona inguru bidali ditu iazko abuztutik. Kataluniako komunitate palestinarrak salaketa jarri du auzitegi nazionalean, talde siderurgikoaren eta astelehenetik Bartzelonako portuan porturatuta zegoen Sim Luanda itsasontziaren aurka. Pro Konplizitatam Israel erakundearen arabera, ontzia Sidenorren egindako 40 altzairuzko barra kargatzeko iritzi da Bartzelonara, eta horiekin Israelgo Haifako portura eraman behar omen ditu Israel Military Industries arma konpainia hornitzeko. BDSek, ELAK, LABek eta ESKak salatu dute, Sidenorrek ez ezik Euskal Herriko beste enpresa eta erakunde batzuek ere harreman komertzialak dituztela Israelgo erakundeekin eta enpresekin. Adibidez, CAF tren arin bat egiten ari da Jerusalemen, eta Metro Bilbauk kontratua sinatu zuen Israelgo ISEC Aviation Security segurtasun enpresarekin. Confebask Euskal Enpresarien Konfederazioari eta zen Nafarroako enpresaburuen elkargoari eskatu diete bertan bera usteko Israelekin duten lankidetza oro. Besterik ez gure aletik, Olaia Ziarte eta Laueraren ekainaren erdian abestiarekin agurtuko gara gaurkoan, ongi izan eta bihar arte. Zuka